egunon ongi etorri magazinera, gaur asteartea maiatzak 10, saioa urriza, elako kiderekin, Nafarroko arduradunarekin egonen gara, etxebizitzaren egoera Hego Euskal Herrian txostena berriki atera baitute eta horren inguruan solasean, baino has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiak ikusten. Has gaitezen efemerideekin. Maiatzaren 10 zen, baina 1933 urtea. Naziek milaka liburu erre zituzten jendaurrean, Berlinen. 1936 urteko maiatzaren 10ean, Espainiako bigarren errepublikan Gortek Manuel Azaña ezaguna izendatu zuten presidente. 1950 urtean, SEAT, Sociedad Española de Automóviles de Turismo, automobilgintza enpresa sortu zen. Fiatek hasierako kapitalaren 6% jarri zuen. Eta 1963 urteko maiatzaren 10ean, Triton urpekari atomikoak munduari lehen bira eman zion ur azpian. Ikus ditzagun gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 10 da asteartea, hauek dira Iruin herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Olaia Merino Erbitiren beti bezala kartelak iragarriko ditu 2022ko San Ferminak. Herri bozketan 8.181 boto, baliodunen 19,6 lortuta. Nafarroko gobernuak igelzero digitalak programa aurkeztu du Nafarlan sarek eta Beridasek elkarlanean antolatuta. Koldo Martínez gero abaiko Nafarroko parlamentuak izendatutako senatari autonomikoak Madrilen legegintzaldiko 2 urte eta erdi hauetan egindakoaren balantzea egin du. Lidlen denda guztietan lanuzteak eta mobilizazioak eginen dituzten Nafarroa mailako hitzarmena negoziatzeko. Nafarroan hirukoiztu eginda gaitasun handiko ikasleen detekzio 1,05 iritsi baita ikasle guztien artean. Autonomoek doako stand eska dezakete maiatzaren 4tik 17 Nafarroko lan autonomoren 3. azokarako. Emakume lanbidetan lidergo trebetasuna garatzeko tailerra webinalia zein eta Iruñeko udalaren eskaintza maiatzaren 13rako. Erromes bat helikopteroz eraman dute erietxera Lintzoinen suge gorri batek hozka egin ondotik. Emakume gazte bat larri zauritu da bere txakurrak erasota Endarlazan. Amerikan Stafford arrazakoa da gazteari erasotu dion zakurra. Udaletxeko fatxada astearte honetan aurkituko da lupusaren munduko eguna dela eta. Hitzaren eta ekintzaren urtea korrikak lekukoa pasadio euskaraldiari. Eta goazen agendarekin. Gaur asteartea, olatu arteko txalupa arraroa izeneko olerki eta musika errezitaldia egonen da Labagunean 7etan. Ines Osinaga eta Joseba Sarrionandiaren eskutik. Asteazkenean maiatzak 11, txotxongiloak aurrentzako emanaldia Nafarroako liburutegi nagusian Mundinobiren eskutik, 6etan. 7etan liburu aurkezpena Katakraken, bestaldean Euskal Ieslari politikoen bizipenak, Ernesto Prat eta Jaione Doraiaren eskutik. 7:30 Zumiriki dokumentala emanen da Nafarroko Filmotekan. Lubaki Lainotxua antzerkia 7etan Nafarroko Antzerki Eskolan. Eta asteazkenarekin bukatzeko, Abere abeslariaren kontzertu akustikoa Herriko Tabernan 8etan. Ostegunean maiatzak 12 Irrintzipeñan bertso afaria, Maialen Lujanbio eta Sustrai Kolina egonen dira, 9etan. Hitzaldia ere egonen da, Zabalguneko harresiak, zer den, zer izan zen eta zer izan zitekeen, Zabalguneko zibiboxean 7etatik 9etara.
Hortzilarean kopla txapelketa musikatua Barañaingo gaztetxean. Bertso txapelketa bat izanen da eta 7:30 aitzin ikusgai egonen da. Piztuta euskal kultur begirada zikloaren barnean kontzertua izanen da 7:30 Sanduzelaiko Zibiboxean. Larunbatan maiatzak 14, Sormen lantegiak familia artean, karteleria lantegia izanen da, 11 Iturramako Zibiboxean. Amaren alaba kontzertua ere izanen dugu larunbatean, Kondestable Jauregian 12:30. Eta bukatzeko Piztuta euskal kultur begirada zikloaren aurrentzako jarduera egonen da. Gure basoetan ezkutatzen dena, ipuin kontalaria hain zuzen ikusiko dugu. 12:00 ordu batara. Goazen gaurko egunkarien azalaekin. Az gaitezen Diario de Notiziasekin, honakoan nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Nafarroak ibilgailu astunentzako bidesaria ezarriko du edukiera handiko bideetan. Azaltzen denez, parlamentuak gehiengoa du legea onartzeko. Nafarbide enpresa publikoa arduratuko da kudeaketaz. Urtean 40 milioi biltzea aurre ikusten da. Garraiolariek araua errekurrituko dute. Argazkian Olaia Merino bere kartelarekin botoen 19,6 jaso zuena, udaletxeko balkoi batean. Eta izenburuan, Sanferminetako kartela, bueltan datorren jaiaren isla. Sortzailearen hitzetan, jendea errepresentatu nahi nuen, haiek sortzen dute Sanfermin. Beste berri batzuetan, Nafarroko enpresek 2000 software programatzaile behar dituzte. Baitere, 1083 foruzainetatik 487 erretiroa har dezakete 10 urteren buruan. Eta bukatzeko, Iruñeko udalak euskararen eskaria 20% jaitsi du 0,3an. Diario de Navarrarekin goazen orain. Nafarroako enpresek 2000 programatzaile behar dituzte. Diotenez, digitalizazio geldiezina dela eta kopuru hori bikoiztu egin daiteke datozen urtetan. Ikastaro batek langabeak profesional kualifikatu bihurtuko ditu. Argazkian baita ere Olaia Merino bere Sanferminetako kartel irabazlearekin. Jendearen kartela jarri dute izenburu. Eta beste berri batzuetan, Putinek baieztatu du Ukraina inbaditu zuela Errusiaren aurkako erasoa ekiditeko. Eta beste berri batean, Oierrek ez du osasunan jarraituko. Eta Gara egunkariaren lerroburu nagusian, Giza eskubideen Europako auzitegiak ez du onartu Atristainen epaiaren aurkako estatu errekurtsoa. Estrasburgoko sententziak Donostiarra kartzeletik atera zuen eta erregimenaren oztopatzeko saiakerek porrot izan dute. Eta kolpe handia izan da beren inkomunikazio erregimenaren aurka. Argazkian, Elkar argitaletxeko kideak liburu dendan eta izenburuan 50 urteko ibilbideari segida emateko lanean ari da Elkar. Beste bi berritan, auzitegi nagusiak 15 egun eman ditu gaztelaniaren 128ko epaia aplikatzeko. Eta Europar Batasunak Errusiakoarekin alderatu du bere ospakizuna, baina pizzadurekin. Berria egunkarian, argazkian hainbat euskal kazetari eta izenburuan aitortza kazetaritza feministari. Emakundek 2021ko berdintasun saria eman dio Berriari, Pikara magazineri eta Lucia Martínez Odriozola kazetaritza irakasle zenari. Beste lerroburu handi batean, Atristainen auziko epaia irmo egin du Estrasburgok, elegitea ezetxita. Giza eskubideen auzitegiak ez du onartu Madrilen eskaera. Defentsa eskubidea urratu zela ebatzi zuen. Beste argazki txikiago batean, euskal komunitateko zenbait aurpegi ezagun eta Euskaraldia, korrikak lekukoa emanda jarri dute. Eta bukatzeko Euskal Herria irratia. Inigo Otsoa haur hezkuntzako gurasoen kolektiboko kidearen hitzak ageri dira.
euskara eskubidea ez da bermatuko eskaintza eskari parametroetan. Haur hezkuntzako gurasoak salatu du Iruñeko haur eskoletako euskarazko eskaria udalak dioena baino 15% handiagoa dela. Aurre matrikulazio datuak estatistika orokorrekin estali ditu udalak Inigo Otxoa kidearen iritziz. Beste berri batean, Lidl supermerkatuetako langileak mobilizazioak eta lanuzteak deitu dituzte. Eta azkenik, Sanferminetako kartela izpide. Beti bezala, kartelak iragarriko ditu 2022ko Sanferminak. Eta gaurko eta biharko eguraldia. Gaur udakutsuko giro eguzkitsua izango dugu berriz ere. Barnealdean temperaturak 28 gaindituko ditu eta zerua nahikoa oskarbi egongo da. Goi hodei batzuk soilik izango dira tarteka eta arratsaldean mendi inguruetan bero hodei batzuk ager daitezke. Kostaldean berriz goizean haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta horren ondorioz litekeena da temperatura horren beste ez igotzea. 21-23 graduren bueltan geratuko dira. Ez da baztertzen itsasertzean lanbro edo behe hodei batzuk agertzea, batez ere goizean eta arratsalde gauean. Asteazken goizean giro eguzkitsuak jarraipena izango du, baina arratsaldean ezegonkortzera egingo du. Temperaturari dagokionez apur bat igo daiteke. Goizean zerua hodei gutxirekin agertuko da orokorrean, baina kostaldean lanbro edota behe hodeiak izan daitezke lehen orduetan. Arratsaldean berriz, bero hodeiak garatuko dira eta ez da baztertzen arratsalde gauean zaparrada trumoitsu batzuk bota daitezkeenik, bereziki hegoaldean. Barnealdean hegoaldeko haizea ibiliko da. Kostaldean berriz haizea ahul eta aldakor ibiliko da hasieran eta goizean iparraldetik finkatuko da. Eta gaurkoan Saio Urriza, Elako Iruñerriko eskualdeko arduradunarekin gaude. Kaixo, Saioa? Kaixo, egunon. Ongi etorria magazinera. Hain zuzen ere, elan atera duzue berriki etxe bizitza Hego Euskal Herrian, diagnostikoa eta alternatibak txostena, eta horren harira solastuko gara, gaur zertxo bait. Sarrera moduan, nonbaitetik hasteko saioa galdetu nahi dizut, hainbatetan erraten duzue, etxe bizitzarekin dagoen arazoa dela, merkantzia bat bezala erabiltzen dela ez, espekulatzeko, eta zuek aldarrikatzen duzu etxe bizitza eskubide bat dela, oinarrizko behar bat. Ez dakit zer erran nahi duzen horrekin. Gehiago garatzen alko zenuke, ideia hori? Bai, guk uste dugu etxe bizitza eskubidea lege askotan eta estatutu askotan dagoela jasota eskubide moduan, baina azken urteetan edo azken hamarkadetan egin diren politikak horren kontra joan direla, ez? Azken finean, uste dugu etxe bizitza oinarrizko eskubidea baino, ondasun bat moduan tratatu dela eta errentagarritasuna bilatu nahi izan dela askotan etxe bizitza kontu honekin, eta hor daukagu urtetan zehar etengabe eraiki direla etxe bizitzak, ez? Eta lokairuari aldiz ez zaiola bat ere protagonismoa eman, ez? Eta gaur egungo egoera Nafarroan hori da, etxe bizitza kopuru osoaren 12% dela bakarrik alokairua, eta beste guztia, ez? Salerosketa eredu horren menpe egon dela, lobien menpe. Pixket horren gailurra izan zen 2008ko krisira eraman zuen burbuila hori, ez? Badakit, ministro frankista batek erraten zuela bere momentuan Espainiarrak egin behar direla propietarioak eta ez proletarioak, ez? Hor bilatu da, zuk erraten zenuen bezala, ez alokairuaren sistema sustatzea, Europako bertze herrialde batzuetan bezala, baizik eta jabeak egitea, etxeak erostea. Bai, hori da, eta gaur egun hori da egoera, ez? Gaur egun nik uste gazteek gehien bat alokairua bilatzen dutela, nolabait etxe bizitza erostea luxu bat bihurtu delako eta zinezkoa den zerbait.
Eta horregatik, bizitzen ari garena da burbuila bikoitza, ez? Alde batetik salerosketa edo etxebizitza bat erostea ezinezkoa izatea, eta baita ere alokatzea gero eta zailagoa daukagun parke murritz honengatik, ez? 12%. Eta gero ere alokatzeko etxebizitza gutxi izatearekin batera, dakigunez alokatzeko baldintzak oso gogorrak izaten dira, eskatzen dituzte bai fiantzak, bai lanbide finkoa, eta horrek egiten du alokatzea ere ezinezkoa bihurtzea, edo oso zaila. 2008ko krisi horren eta pixket jabetzaren modelo horren kausetako bat ez, ondorioetako bat ez, eztanda egin zuenean izan zen etengabeko etxegabetzen kontua, ezta? Hor ikusi zen, sortu ziren asoziazioak eta etxegabetze larri hoien aurka egiteko, banketxeek botatzen zituzten. Nafarroaren kasuan ez dakit nola dagoen kontua, zer aztertu zuen txostenean, ez dakit zenbat etxegabetze egoten dira Nafarroan? Gure datuen arabera edo lortu ditugun datuen arabera direla Nafarroko gobernuak publikatzen dituenak 2013-tik 2021 bitarte 3.200 etxegabetze baino gehiago gertatu dira Nafarroan. Horrek esan nahi du egunero etxegabetze bat egoten ari dela gure herrialdean. Gure lurraldean. Eta, zein identifikatzen dituzue honen kausak, zergatik gertatzen dire etxegabetze horiek, ze egoerak ematen dira? Guk uste dugu etxegabetzen arrazoi nagusia jendeak lan egoera prekario batean bizitzen ari dela, ez? Azken finean, guk egindako txosten baten ondorio da Nafarroan 124.000 baino pertsona gehiago daudela prekarietate egoera honetan, eta horrek egiten du zuzenean alokatzeko edo alokairua ordaintzeko ezintasuna izatea. Eta nola ez, egoera xaurgarriago batean dagoen jendea, ez? Bai gazteak, bai migranteak eta bai emakumeak ere. Horren arira, ez dakit etxegabetzen atzean perfil konkretu bat dagoen, ez dakit gazteak diren, adineko pertsonak, migranteak ez, badago perfil bat? Ez zaila da perfila identifikatzea, baina bai esan beharra dago emakumezkoentzat gehien bat eta soldata arrakala dela eta zailagoa dela alokairua edo zorra ordaintzea, ez? Gure datuen arabera soldata arrakalak esan nahi du 6 hilabetako alokairua, eta horrek egiten du hori emakumeek zailtasun handiago izatea hori ordaintzeko. Eta etxegabetzenkin berez ez, baina gazteen kasuan badakigu oso zaila dela emantzipazio adina asko luzatu dela, 30 urtera arte Nafarroan, eta hori da, azken finean ez dutelako aukera ekonomikorik hori egiteko. Eta migranteen kasuan ez da etxegabetzen kontuarekin ez, baina ikusi dugu egin diren ikerketa askoren ondorioz, Osrazismok ere egin zuen Puertas que se cierran informe bat, non agertzen zen, migrantek etxebizitza edo pertsona razializatuek etxebizitza bat eskuratzeko orduan dituzten arazoak, ez? Gero horretaz ere galdetuko dizut, baina etxegabetzekin gainera gertatzen da gauza kurioso bat, eta da, berez ez dagoela etxebizitza eskaxiarik, ezta? Hau da, mugimenduak erraten zuen bezala bere momentuan, badire pertsonak etxerik gabe eta etxeak pertsonarik gabe, ezta? Nafarroaren kasuan, etxebizitza estoka, zer moduzkoa da, etxebizitza huts andana bat daude, adibidez? Bai, guk gure informean esaten dugun bezala 25.000 etxebizitza huts daude Nafarroan momentu honetan, eta horrek esan nahi du etxebizitza kopuru osoaren 12%. Orduan oso kopuru handia, ez? Eta naiz eta hainbeste etxebizitza huts egon, oraindik ere jarraitzen da eraikitzen, modelo errentagarri horren bila, eta bitartean kaleratzeak, zuk esan duzun moduan. Hori izan daiteke pixket adierazlea erraten zen, hasieran erraten genuen modelo horrena ez, ez dire bilatzen lehenestea beharrak,
baizik eta, dirua etekin ematen duena, zen 25.000 etxe huts egoteak, azalpen hori izan behar du, ez egiazki planifikazio bat edo beharren arabera egina, ez? Bai, hori da, eta guk esaten dugun moduan etxe bizitza ez da eskubide moduan ulertu eta ez da ulertzen gaur egun ere, eskubide subjektibo moduan, izan ere hori egin ordez prestazio ezberdinekin bete delako hutsune hori, ez, baina gaizki bete da, Emantzipa adibidez delakoa. Emantzipa gure kalkuluen arabera gazteen ehunekoaren 7% bakarrik jasotzen du. Eta horrek esan nahi du, etxebizitza arazoari aurre egiteko bilatu den prestazio horrek ez duela benetan errealitateari erantzuten, ez? Etxebizitzaren kasuan, hutsetaz gain, ez dakit bigarren etxebizitzak dauden, ez dakit hori txostenean pixket nola ezberdin duzuen, denei etxe hutsak deitu diezue edo bereizi duzue, bigarren etxebizitzak, hutsak? Hutsak esan dugun ez 25.000 kalkulatzen ditugu direla, baina bigarren etxebizitzak zuk diozun moduan ere horretan erlazio handia du horrekin, baina naiz eta zaila izan hori kalkulatzea, azken finean ez dakigulako zenbateraino dauden okupatuak horiek urtean zehar, baina 58.000 etxebizitza kopuru zehaztu zituen Nafarroako gobernuak bigarren etxebizitza moduan, eta hori esan dudan aldaketa edo indize horien arabera. Guzti honek azkenean gero badu harremana erraten genuen alokairuen igoerarekin, baita ere turismoarekin, eta hor badago fenomeno bat, soziologo handitzek deskribatu dutena dela gentrifikazioarena, gero eta gehiago entzun duguna. Ez dakit saioa azaltzen alduzun pixka zer den gentrifikazioaren fenomeno hori? Bai, gentrifikazioa izango litzateke auzo batean gertatzen den errealitatea, ez? Non hasieran soldata baxuko jendea bizi zen, eta batean hor sartzen diren lobby ezberdinak edo soldata altuagoa duen jendea sartzen den, eta horrek nola ekartzen duen soldata baxu hori duten jenden alde egiteak, edo azken finean hori ezin dutelako soldatarengatik alokairua edo zorra ordaindu, eta horrekin batera ere igotzen dira zergak, aldatzen dira komertzio motak, eta horri guztia auzoaren errealitatea guztiz aldatzen du. Claro, sartzen da jendea, ez, baduena erosgaitasun asko handiagoa, zuk erraten zen bezala orden komertzioak aldatzen dira, dena, ez dakit, ostatuetako pintxoak garestitzen dira, dena ez da auzo bateko bizitza, ez da langileendako bizitza, baizik eta turista aberatsendako bizitza. Ez dakit, saioa Iruñean badago olako kasu bat, erreferentziazkoa izaten alduguna, auzoren batean edo? Nik uste adibide argiena Iruñako Alde Zaharra izango litzatekeela. Ikusten dugu nola azken urteetan biztanleria jaitsi den, baina hala eta guztiz ere pisu turistikoak asko hasi diren, eta ikusten dugu Airbnb olako plataformetan Alde Zaharreko kasuan, Alde Zaharrean daude plataforma horren eskaintzaren 33%. Horrek esan nahi du hori etxebizitza pila bat oraintxe bertan bideratzen ari direla pisu turistikoetara, eta horrek ekartzen duen errealitate aldaketarekin. Eta Alde Zaharrean argi eta garbi ikus daiteke bai. Aipatuzu Airbnb, hain zuzen ere, badakit Bartzelonan mugatu zutela, halako enpresen presentzia eta jarduera. Ze harreman du zehazki Airbnbik komentatzen ari garen guzti honekin, nola eragiten du? Airbnbik dauka eragin zuzena, izan ere bada plataforma hauen artean handiena, eta esan dudan moduan, Airbnbik ekartzen duena da salerosketa aukera handia duten putre funtsek edo jabetza handia dutenen kasuan blokea osoak erostea edo pisu kantitate handi bat, eta horiek alokatzea. Eta horrek ekartzen du azken finean bertan bizi direnek ezin dutela alokairua ordaindu,
Eta Airbnb-ren kasuan ere beste fenomeno bat gertatzen da iruzur fiskala dena. Airbnb ez du hemen ezer ordaintzen ez da ere, eta hori baita ere askotan salatu da, ez? Iruzur doble hori. Gero gainera, pentsatzen dut alako praktikek ekartzen duten bertze ondorioetako bat da auzoa bera desegiten dela, ez? Azkenean, nolabait ere, hau da, turistentzako zerbait, egoten direnak hor aste pare bat, gero pisuak hor hutsak daude, komertzioak ere, agian batzuk udan bai erekiko dute, baina ez urte guztian, eta azkenean ekartzen du ere auzo bizitza komunitatea desegitea, ez, guzti honek. Bai, hala da, izan ere guk kanpaina honi deitu diogu Somos Exquisitas, Eneko Goia Donostiako kalkateak esan zuelako que era bastante exquisito querer envejecer en tu barrio, ¿no? Eta guk aldarrikatzen duguna, gu exquisitoak garela eta ez dugula horrela ulertzen, zure auzoan zaharkitzea izan behar dela zure desio eta bakoitzaren aukera, ez? Zakit saioa orduen pixke konklusioa den turismoa kaltegarria da etxe bizitzaren bat, ondorio hori izan beharko genuke? Turismoaren arabera, esan dugunez, Airbnb olako edo olako plataformik jarduera horiek aurrera eramaten badituzte eta politika publikoek ez badute horretan mugarik jartzen, egia da sortuko den turismoa kaltegarria izango dela. Guzti honek, aipatu dugun bezala, azkenean ere egiten du baita ere, alokairuen igotzean, ez? Iruñaren kasuan, adibidez, ikusi dugu azken urteetan izugarrizko igoera alokairuen kasuan, nola dago egoera horri. Gazte honditzek pentsatzen dut ezin dutela ordaindu hemen dauden prezioak, ezta? Bai, izan ere, Iruñan oraintxe bertan metrokarratua, alokairuaren metrokarratua 10 eurotan dago, orduan pentsa pisu txiki batek zenolako prezioa duen. Eta honek, eragin zuzena edo nolabait lehenengo biktimak dire gazteak beraiek, ez? Akitzen dutela joaten seguraski periferietara eta bertze tokietara, ezta? Bai, edo azken finean ezin dutela haien gurasoen etxetik alde egin, ez? Emantzipazioa esan dugunez, 30 urtera luzatu da eta horrek lotura zuzena dauka etxebizitzaren prezioarekin. Hala ere, guzti honetan, pixket, edabideetatik eta sartu den diskurtsoetako bat, izan da, okupen kontu hori, ez? Hor, adituren batek erraten zuen, berez okupazioen tasa ez dela igo, baino, arrazoiren batengatik 2008ko krisiaren ondoren, egon zen halako boom bat, eta derrepente, titular guztietan, eta agertzen zen okupen kontu guzti hori. Zer du ikusteko guzti honek? Zer dago diskurso horren atzean? Bai, ni ados nago edabideek egin duten diskurtso honetan, ez, edo alarma saltzaileek ere egin duten diskurtso honetan, eta, uste dut izan daitekeela, beldurra sor dezaken zerbait, kasu batzuetan, baina hau ez da errealitate bat, oso kasu isolatuak dira, okupen kasuak, eta esan dugun moduan, komunikabideek edo komunikabide batzuek egin duten diskurtsoa izan dela. Eta pixkat horrekin ere lotuta egoten da lehen aipatu duguna, migrazioen kontua edo jende arrazializatuaren arazoa ez, estigma handia dago, jende handitzek erraten du ez, nik ez diet rumano batzuei pisu alokatuko edo horiek ekuatoriano batzu dira ez. Ezagit, nola da errealitatea kasu horietan, nola bizitzen dute hau pertsona horiek? Bai, are larriagoa da etxe bizitzaren eskubidea pertsona arrazializatu eta migratuentzat ikusten dugu aipatutako informean, Sosarrazakeriak egindako informe horretan Puertas que se cierran agertzen zen, ez? Nola inmobiliarietan pertsona arrazializatuak deitzerakoan 70% esaten ziren, ez zegoela jada aukerarik, eta aurrez aurre ia 80%era igotzen zen ezezko hori. Eta nik uste inori ez zaiola hori arraro egiten, horrela gertatzen ari dela, ez? Realitate bat dela gaur egun, tamalez.
Eta egon dira beste salaketa batzuk ere, Gasteizen Derecho Atetxok ere egin zuen honen inguruan akzio bat, eta gaur egun gure artean dagoen realitatea dela. Oda, guk zailtasunak baldin baditugu, pisu bat lortzeko, ez? Pertsona hauena da, ez dakit, ez? Odisea bat oraindik ere handiagoa. Ez dakit, zergatik egoten alda diskurso hori, ze kausa egoten alda, holako, ez dakit, estigma hori sortzeko? Nik esango nuke, lehen esandakoa, nik uste komunikabideek egin duten diskurtso bat dela, edo komunikabide batzuk, eta horretan dagoela arrazoia. Etxebizitzarekin lotutako bertze kontu bat, pixkat gaiez aldatuta, izan daiteke ordenazio territorialaren kontua. Hau da, hemen ari gara solasean, batez ere Iruñarekin, hiriarekin ikusteko duen gauzan, ez eta datuak Nafarro guzikoak diren, baina gertatzen da errealitate kontraerrankor bat, ez? Alde batetik dugu hirian ikaragarrizko metaketa, pertsonen metaketa eta saturazioa, eta gero badugu landa eremu hutsa, ez? Eta orden toki batean alokairuak dira ikaragarri altuak, eta gero badire herriak, etxeak pertsonik gabe dituztenak, ez? Ez dakit, pixet kontu hau etxebizitzarena hobetzeko neurrietako bat izan beharko lukeen bidaltzea jendea berriz landa eremura, saiatzea jendea edo bidaltzen edo gelditzen landa eremuan. Gure ustez, aldaketa politika territorial horren aldaketa beharrezkoa da, ez? Eta ikusten dugu azken urtetan gertatu den fenomenoa da, herrietatik hirietara alde egin duela jendeak bertan ikasi behar duelako, bertan daudelako zerbitzuak, bertan dagoelako aisialdia, eta gertatzen ari den fenomenoa da, ez? Eta horri aurre egiteko guk uste dugu hori politikak aldatu behar direla, eta gehien bat sustatzea ere tokiko bizitza, ez? Eta horrekin batera ere garraio publikoaren sustaketa egitea. Nolabait ere jendeak herrian bizi ahal izateko, baina beste gauzetarako ere eskubidea izateko, ez? Ni zandarra naiz, eta han ere sumatu dugu, hala ere prozesu guzti hauek nolabaiteko gentrifikazio txiki bat eta prezioak nola igo diren, nola ez dagoen kasu horretan alokairurako eskaintzarik, ez da posible etxerik bilatzea, etxerik aurkitzea, eta gainera mesfidantza handia gazteekiko ere bai, ez? Lehen horraten genuen pertsona arrazializatuen kasua, eta hiena berezik irazgarria da, baina gazteekiko ere bai badago mesfidantza. Edozein kasutan, saioa, gara aipatzen, egoten aldiren neurrietako batzuk, pixket honi aterabide bat bilatzeko. Ezagit, elatik zebertze proposamen dituzuen, etxebizitzaren kontu hau pixket hobetzeko. Guk uste dugu lehenik eta behin lehen esan duguna eskubide subjektibo bezala ulertu behar dela eskubidea, eta ezin dela prestazio batekin ordezkatu, hori ez delako erantzuna. Uste dugu ere alokairua sustatu behar dela jabetzaren aurrean, eta horretarako uste dugu hutsik dauden etxe bizitzak alokairura bideratu behar direla, eta horrekin batera ere nolabait ere regulatu behar dela alokairuaren prezioa, eta alokairuen prezioen indize bat sustatu behar dela ez bakarrik tentsionatutako guneetan, ez dela leku batzuetan jarri den legea, baizik eta leku guztietan indize bat zehaztean, tasa maksimoa zehaztu, ez? Uste dugu ere beharrezkoa dela kaleratzeak geldiaraztea, eta gehien bat hilabete bukaeran zorra edo alokairua ordaindu ezin dutenen kasuetan batez ere, eta alternatiba bat bilatzea, ez? Etxegabetze prozesuan dauden pertsona hauentzat. Eta horrekin batera, uste dugu ere jenderik gabeko etxe bizitza guztiak alokairura bideratu behar dugu esan bezala, eta baita ere bankuek dituzten etxe bizitza horiek, ez? Hori badelako ere errealitate bat, oso gutxi ezagutzen duguna, baina hor dagoena. Eta horrekin batera, turismo erabilerarako bideratu diren pisu horiek erabilera erregulatzea edo debekatzea erabat, eta baita ere
etxebizitzaren arloan egiten den gastu publikoa handitzea. Uste dugu PIB-aren 2% baino gehiago bideratu behar dela politika hauetara. Hori zehazkin nola konkretatzen alda, azken neurri hau, horrek erran nahi du, adibidez, etxebizitza, parke publikoa handitu beharko litzatekela, hori da, handitzea, inbertsioa etxebizitzan, inbertsio publikoa? Izan daiteke, baina modu askotan egin daiteke, eta gaur egungo errealitatea da Nafarroan 0,4 bakarrik bideratzen ari dela politika hauetara, eta Europako beste lurraldeekin alde oso handia dagoela etxebizitzaren kasuan, eta guk uste dugu hori bideratu behar dela. Behar dela handitu. Bukatzeko saioa, azken hausnarketatxo bat planteatu nahi nizun, mahai gainean jarri. Eta, bado ikusteko, gaur egungo materialen eskasiarekin, bizitzen ari dugun krisi energetikoarekin, aldaketa klimatikoarekin, eta guzti honekin, ez? Eta azkenean, ikusten duguna da, gure lurraldeak erabat artifizializatuta daudela, gainera etxe bizitzen eraikuntzak ekartzen ditu CO2 emisio handiak, material handitzera biltzeak horrek eskatzen du harrobiak egitea eta bar, ez? Eta orduan, norbaitek planteatzen aldu. Agian aski da, agian ez dire behar etxe bizitza gehiago, eta agian lege bat izan beharko luke ez egotea lur hirigarri gehiago. Ez dakit nola ikusten duzuen elatik halako neurri posible bat. Guk uste dugu bai edo bai eredu jasangaitz baten aurrean gaudela, eta ezinezkoa dela, zuk esan duzun moduan, hainbeste etxebizitza huts egonda, oraindik ere jarraitzea behin eta berriz eraikitzea, ez? Ikusi besterik ez dago Salesianosen eraikitzen, momentu honetan eraikitzen ari dena. Uste dugu hori eredu jasangaitz baten eredu dela, ez? Eta uste dugu hori aldatu behar dela, bai edo bai, planetaren mugak, zuk esan bezala, ez direlako kontuan hartzen ari. Eta niri asko gustatzen zait, Iaio Herrerok esan bezala, hori eredu jasangaitz honen aurrean badakigu desazkundea egon behar dela bai edo bai, ez? Planetaren mugak direnak direlako. Eta desazkunde hori gertatu behar baldin bada, hobe dugula hori planifikatzea. Eta bestela, jai dugulako, ez? Harrapatuko gaituelako. Eta hori planifikatzea beharrezkoa dela. Hortzen, saioa Urrizak egin digun, panoramika hau etxebizitzaren kontuan, atera berri duten txostenaren arira, hortzen ere saioaren hausnarketak eta hitzak, mil esker handiz, gaurkoz hemen utziko dugu, baina, seguro elak eginen dituztuela, ezagit, kanpainak edo ekintzak ez, aipatu duzu, hain zuzen ere, Somos Exquisitas kanpaina abian duzuela. Bai, guk uste dugu hausnarketa hau sindikatuaren agendan ere jarri behar dugula, bai barrura begira, bai kanpora begira, instituzioak interpelatu behar ditugula eta gaur egun ere Nafarroako foru legea tramitatzen ari delako, etxebizitzaren inguruan, eta beharrezkoa dela honen inguruan hausnartzea, eta bai, hurrengo hilabeteetan ekintzak eta iniziatibak jarriko ditugu martxan, bai. Hortzen, hitzordu horiek ikusiko dizuegu segurazki hemenka, beraz zerrandakoa saioa Urriza, Iruñeako eskualdeko arduraduna, ELA sindikatuaren partetik, mil esker handiz gurean egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta orain, Iruñerriko udaletako albisteak ikusiko ditugu. Berrio beitin, dagoeneko eskuragarri dago kultur agenda berria webgunean martxoko eta apirileko ekitaldi guztiekin. Kirol eguna, euskararen eguna, musika, ibilaldi osasungarriak, erakusketak, ipuin kontalariak eta abar luzea. Horretaz gain, Berrio beitin, Iratxe Nafarroako kontsumitzaileen elkartearen hitzaldi solasaldia egonen da. Nola gutxitu argiaren faktura? Nola eragiten digute ordu tarteek? Merkatu libre edo arautua? Halako galderak erantzungo dituzte bihar
6:30 Artika Berria espazioan. Eta Berriozar orain. Aurre eskola 2022-2023 ikasturtea, behin-behineko zerrendak, behin betiko zerrendak eta matrikulazioa jada eskuragarri dago Berriozargo webgunean. Osasun mentalaren auzia ere erdigunean jarri dute Berriozarren. Osasun mentalaren gaineko interesgunea maiatzaren 27 arte zabalik egonen da. Horretaz gain, 2 hitzaldi antolatu dira. Mitoak eta faktoreak osasun mentalean maiatzaren 12an. Eta pentsamenduak eta osasun mentala maiatzaren 26an. Eta burlada, bihar Burladako musika eskolako ate irekien jardunaldia ospatuko da. Burlatako kultura etxean izango da arratsaldeko 4:30. Kontzertu bat eskainiko da eta ondoren bertako eskolara joateko aukera izango da, bertan dauden instrumentu eskaintza ezagutzeko. Horretaz gain Burlatako udal aurre eskolako 2022-2023 ikasturteko behin-behineko zerrendak argitaratu dira, webgunean eskuragarri. Baita ere Burlatako udaleko LGTBIQ+, kirol eta berdintasun arloek, eta zuk nola egiten duzu korrika, hitzaldira gonbida luzatu dute. Datorren maiatzaren 18an, asteazkenarekin 7:00 kultur etxean izanen dena. Bertan, kiroleko sexu aniztasunari eta generoari buruzko zenbait gaitan sakonduko da. Eta bukatzeko Iruñea. Olaia Merino Erbitiren beti bezala lanak 2022ko San Fermin jaiak iragarriko ditu. Hauteskundeetan izandako 8.100 boto baliodunen 19,6 eskuratuta. Lehenengo kartela da, dantza alaitasuna eta mugimendua erakusten dituena. 30ko hamarkadako artelanetako irudi modernista eta estetika rebibal batekin. Nafarroko Unibertsitate Publikoaren inguruko eta Julian Gaiarre kaleko bidegorrien obrak aste honetan hasiko dira, beste alde batetik. 2 hilabete eta erdi iraungo duten obrak esleitu ditu tokiko gobernu batzarrak. Baita ere, emakume lanbideetan lidergo trebetasuna garatzeko tailerra eskainiko da. Uomenalia, Zein eta Iruñeko udalaren eskaintza maiatzaren 13rako. Prestakuntza honetako 35 plazetarako online izen ematea zabalik dago. Doakoa izango da eta kondestablen egingo da. Azkenik, udaletxeko fatxada gaur morez argituko da. Lupus eritasunaren munduko eguna dela eta. Eta hau izan da dena astearte honetan. Bihar gehiago espero dugu hor egonen zaretela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.